Egunon, denoi. Bueno, ni hasiko naiz pixkat nire ibilbide, zein izin da nire ibilbide erakusten. Bai. Vale. Baina, gero ipiniko dugu. Vale. Bueno, kontu eda nik zue bezala inun batxilerra, eta enitzen ez brillanti, baina, bueno, nahiko ikasle nahiko txukuna. Eta garai hartan orientazio bageneuken, baita ere, eta orientatzaileek galdetu zin abertzen nahi nun izen. Eta honik esan nion, irakasli nahi nula izen, eta, bueno, ez, porque garai hartan etzeon hainbeste ume. Zen momentu baten, etzeon hainbeste ume, orduan, etzan aurre ikusten irakasle bezala danentzako lana izango genunik. Orduan esan nion, ni orduan pelukera izango naiz. Eta, nola, pelukera? Nota horiekin, batxilerra inde, Universidade Ekonomikaz, empresariales, behan gomendilu hori zantzan. Eta, ni pentsan, a mi esto no me mola nada. Osea, ez zaiten gustatzen. Orduan, pentsan, hilapainketa ingoet, kontu eda, 15 urte pasadetela hilapainketan lanin, eta gero bizilek, hainbeste puntu eukitzaitu ez dituzunak imaginatzen aurretik pasako janak, baina handik 15 urtea eukinun aukerie, irakaskuntzan sartzeko, eta gaur egunin naho lanin, 18 urte, irakasle bezala lanbide heziketako, hilapainketako, goi-mailako irakasle naiz. Momentuz, pasadet, nire pelukei baten lanin 15 urte, parte artistiko hori dana aurrea ematen, eta gaur egunin parte artistiko hori bai landu detela, audiovisualesetako produziotan pasarelako orrazkerak, pelikulatako eta gauza horietako, baina gaur egunin nire espezialitatik bai da ongi izatina. Alegile, oain arte hilapainketan ez dautzu duna da, kolorie moztu eta gauza horietan artistiko jedenakiti, baina gaur egunin ja beste leku batetik egiten nahi lan hori, eta da pertsonin ongi izatien. Alegile, orduan espazio berriek moldatzen nahi geha, bai espa edo izeneko espazio berriek nun adibidez bezero batek jasotzen diagnostiko bat bere hiliena eta diagnostiko hortan baitare asko gerturatze gea pertsona horta, ez? Eta, humanitate zea honek, zail honek, badakarki baitare lehen horretik esan den bezala relazio hori pertsonakin. Ez dela erreza, baina bai dela oso aberazgarria. Baize, hor, binkuloa sartzea guk emate deuna eta behaiek jasotze bena gehi, behaiek emate bena eta guk jasotze deuna ere bai, ez da? Ongizate hortan, espazio berriek, tratamentu berriek, aparato berriek eta bar horrekin nahi galanin. Orduan, nire mezue pixkat bai da, beste danak esan deben bestela, ez, gustatzen zaiun hori probatzie, egile da, baita ere bidien diskurauko gehala, ingoitu lago ez da batzuk, igual ez digunak balio, edo bai, baina, bizitza hola da. Eta azkenien, eroi edo ez eroi, edo jeiki edo ez, danak gehitzeu. Osa, dena da gure parte eta dena da guk emango deuna, ez, gure biziontan edo lanbide hontan. Beste kontu bat baita ere, konstiente izten baita zuek itezuen hortan, ikastezuen hortan, edo lan egin dezuen momentu hortan baita ere, zen nahi dezuen utzi. Alegile, hor zaudete momentu hortan, eitezuena eindare, zen nahi dezuen utzi, hori oso importante da baita ere horren kontzientzia hartzie. Ze ez da berdine zerbait negatibo utzi edo zerbait positibo utzi, eta nik uste daukezuela kriston potentziala, zuek zeate etorkizune, eta bilarko Euskal Herria baitare, edo zaudeten leku hori zuek egingo ez zue baitare. Bai, gure esperientzitik enitzaiten ega, baina bilarko egunin zuek egongo zate baitare hemen. Orduan, bilotzetik sentitze zuen hori edo zuen leno hasiera-hasierako aurkezpenien ezan debena ez, momentu baten argi txiki bat piztu baldin zaizue hemen, edo gero estanetan gaudenin, hori da gure helburua gaurko hori da, hasi que postuko nitzeke behintzat pertsona batek hori gaur hemen bilauko baluke. Orduan hori miren inpasako jotitze, beak bere arlue dagokilona itzengo, eta gero karri dau bideotxo bat pixkat ikusteana gure familien edo guk ikastetxin gaur eguneko ikastetxe hortan lana egite duen famili guzti hortako, horko lanbidiek nola
iruditan behintzat, bale? Venga. Bueno, kaixo, egunon, Miren Izeta naiz, ez naiz ileapaintzailea, aurrekoan ere horrela aurkeztu zidaten, ni estetizista naiz, bai? Orduan, ni leire bezala, batxillergo, rem ikasi nuen, hezkuntza garai hortan jarri zuen esperimento bat. Hori ikasi nuen, gero BTI ikasi nuen, batxillergo berezi bat ere, eta horren ondoren erabaki behar nuen zer ikasi, ez? Zoi zaudeten momentu honetan bezala. Eta ni egia da txikitan ja nahiko gustokoan neukala estetika. Gaur egun zuek Instagrama erabiltzen duzue, TikToka erabiltzen duzue, komunikazioa edo informazioa jasotzeko, gure kasuan garai horretan ez geneukan, baliabide guzti horiek. Gure kasuan aldizkaria genituen, egunkariak, ordunik egiten nuena izaten zen estetikako inguruko artikulu guztiak mozten dituen eta karpetatxo batean gordetzen dituen. Artikulu hauek ziren makillajearen inguruan, eta aurpegita gorputzeko tratamenduen inguruan. Orduan oso argi neukan estetika ikasi nahi nuela, eta gurasoi horrela planteatu nien, lanbide heziketa ikasi nahi nuela, eta estetika konkretuki. Gurasoek ere apostu egin zuten lanbide heziketagatik, apostu oso ona, pasioa dut nire lanbidearekiko, oso konten nago ikasi duanarekin. Eta hori, lanbide heziketa FP2 ikasi nuen, garai hartan FP2 zen pixka bat estetika inguruko oinarrizko ezagutza guztiak marne hartzen zituen. Horren ondoren makillaje profesionala ikasi nuen, hemen Donostin, eta bertzen mundu bat ireki zitzaidan makillaje profesional horrekin, eta nire lehenengo urteak makillajean ibili nintzen lanean. Pixka bat ileapaindegi desberdinetan, make-up store ere makillajeko denda batean, eta oso gustora ibili nintzen, baina gero bai nahi nuela estetika arloan gehiago sakondu, eta derma estetika zentroan lanean hasi nintzen, eta hor bai ikasi nuela pixka bat nire lanbidea. Ikasi nuen nola bezeroak hartatu, bezeroari diagnostikoan bat egin, diagnostikoa egin ondoren tratamendu plan bat jarri, aparatologia, kosmetologia, eta eskuzko teknikak pixka bat kombinatzea, sinergia hori lortzea, eta emaitzak onak izatea bezeroekin. Bezeroei lagundu irudi aldaketa prozesu horretan, eta ongizate prozesu horretan. Orduan oso beresgarria izan da, jaso dudan ezagutza guzti hori, eta gero nire izaerarekin pixka bat argi neukan ere hobekuntza horretan jarraitu nahi nuela, eta azkenean irakasle bezala bukatu dut. Leire bezala Monte Albertian, eta hortan ere oso gustora. Azkenean gure lanbideari pixka bat lekua ematen, eta daukan garrantzia ematen. Hore ikusiko dugu pixka bat Leirek aipatu duen bezala bideoa. Ez dakit, hementxe, zeintan dago, poetako zeintan? Bale. Ez, 8. Hemen iruditan ikusiko duzue, adibidez ditugula ziklo desberdinak, estetika erdi maila da gehiago apaintzeari begira, edertasunari begira. Eta gero daukagu goi mailako estetika eta ongizatea dela gehiago ongizateari begira. Dago pixka bat aurre ikusita lan egiteko medikuntza estetikoan, mikropigmentazioan, balneariotan ere lan egiteko aukera dago, eta pixkat masaje desberdinak ikasteko, eta azken belaunaldiko aparatologia ere ikasten da. Horrez gain, gaur egun daukagu ziklo berri bat dela termalismo eta ongizatea ere, eta hau bideratuta dago balneariotan eta gimnasioetan lan egiteko. Uztartzen ditu kiroletako zikloa eta estetika, bi zikloen arteko nahasketa bat da. Eta bukatzeko aurten ere jarri dugu ziklo berria, makillaje eta karakterizazioko zikloa, eta hor izango litzateke pixka bat lan egiteko, telebistan edo zine munduan lan egiteko. Hori izango zen estetikako aldetik. Horai Leirek aipatuko dizue ileapaindegian.
Bai, eta hilapeinketan eukiko genuke badala goi mailako zuzendaritzako ziklue, hilapainketan, eta hor lehen aipatu den bezala bereziki dauzko bi modulo ezberdintzen erdi mailako hilapainketako eta goi maila, dala bat zaintza bereziak, onkologikun ingurun dabiltzen pertsona hau edanan zaintza berezi hori, eta gero bestie baitare tratamentuek hilekuek, eta hor ja sartuko genduke ongi izatien termino hori dana. Eta gero azken bukatzeko daukeu baitare beste ziklo bat dela aholkularitza, da asesoria de imagen personal y corporativa, eta da pertsonak nola diagnostiko bat iteben pertsona baten morfologio, bisagismo eta hau edenak, eta behaiek nola aholkatze jo ben behaiek egokilena etortzakona, bai izen leke individualki edo baita korporazio bat bai. Eta bueno, eta hoxe, gure aurkezpen hau izan da, orduan. Aipatuko dut gauza bat. Neri bai gustatuko litzaidakela zuei, pixka bat luzatzea hori, barruraka begiratzea, ikustea pixka bat hausnarketa horretan zer den gustokoa duzuena, zer pizten dizuen interesa, horren inguruko informazioa bilatzea eta aukeratu eta aurrera, bai? Orduan, animatu pixka bat lanbide heziketa ere ezagutzera. Bueno, mil esker honitz.